Kaixo, ongi etorria, ekuazio ez linealen sistema baten aurrean gaude. Eta beti bezala, lehenengo zer egin beharko dugu aldeen gehien simplifikatu. Hau ez da gehiago simplifikatu, utziko genuke horrela orduan, ezta? Isabiarri berdin 3. Hemen izendatzaileak daude. Orduan, horiek kendu beharra ditugu, eta hemen jarri aldeen simplena. Orduan, jarri behar dugu dene izendatzaile berdina, eta MKT aurkitu beharko dugu hortarako. MKT. Hartu behar ditugu faktore desberdin guztiak. Dugu isabiarri. Horran, isabiarri bi faktoriak aurkituko ditugu, eta era hortara lortuko dugu izendatzaile dena kentzea. Beti bezala, galdetzen dugu. Zerekin bidertu behar dugu izateko isai? Isakin. Horran, goikoa, zenbakitzailea baita ere, isakin. Geldiz ezaigu, 3 isa. Gehi. Zerekin bidertu behar dugu izateko isai? Irekin. Horran, goikoa ere, bider i. Berdin. Zerekin bidertu behar dugu izateko isai? Isaikin. Horran, jarriko dugu, 4 bider isai. Urrengoa, zerekin bidertu behar dugu izateko isai? Batekin. Horran, goikoa ez aldatzen. Geniru. Hemen dugu arrazotxo bat jarretzeko. Hemen dugu isa biderri, edo 4 isai, geniru. Ez dugu aurrera jarraitu. Baina ez dakit kontuatu zen ontaz. Begira, isai 3 da. Horran, guk egin dezakeguna da, kendu hori eta jarri 3. Simplifikatzeko. Horren da, 4 bider 3. Geniru. Horren, gelditzen zaigu. 3 isa. Gehi 2 i. Berdin. 12 geniru 9. Honekin, orain bai erabili behar dugula metodo bat. Erabili dezakegu ordezkatzea, nik uste dut errexena izan daitekeela. Isolatu beharko nuke isa hau, edo i hau, edo isa hau, edo i hau. Guazen, hau isolatzea. Edo zinekin lortu daiteke, Orduan, geldituko ditzaiguke, i berdin, 9, 3 isa, pasatzen da kentzen. Ken 3 isa. Eta koefizientea pasatzen da zapitzen. Isolatu dugunean, bakandu dugunean, ordezkatuko dugu hemen. Orduan jarriko dugu. Ordezkatuta, isa bider, eta jarriko dugu hau. 9 ken 3 isa zati 2, jarrezakegu horrela, edo parentesiarekin. Bideratara, berdin 3. Orduan, badakizu nola kentzen dian parentesiak eta biderketak nola egiten dian, ezta? Horren bat du behan. Orduan, bana bidertu behar dira. Orduan, izango ditzake 9 isa ken 3 isa berdin, zati 2 berdin 3. Pasatzen da bidertzen, Horren erabaki behar dugu zen ataletan utziko dugun, ezkerrean edo eskubian. Nik uste dut bedela eskubian eramatea, plus bihurtzen delako koefiziente nagusia. Horren eramaten balen baut eskubira, geldituko litzake. Zer berdin? 3 isa berdin, ken 9 isa, eta gehi 6. Konturatzen zera, bigarren mailako ekuazio bat dela. Eta alde neurrian, honea iritsi geanean, simplifikatu behar da. Posible alda, bai, zeinekin, 3kin, 3ren multiploa direlako. Horran, dena iko dugu, zati 3. 0 zati 3, 0. 3 zati 3, bat. 9 zati 3, 3. Eta 6 zati 3, 2. Horran, honekin egingo dugu. Jarriko dugu, A, B, C, bat, minus 3, eta plus 2. Formula aplikatuko dugu. Isa berdin. Minus B, beraz, 3. Gehi ken, erroarena. Minus 3 bider minus 3, 9. Ken, 4 bider A bider C, 8. Zati 2 bider A, 2. Zenbait gelditzen da? Hau da, 9 ken 8 bat, baten erroa da bat. 2 bideak hemen daude, hau izango zeteke isa bat, eta hau isa 2. Hora, isa bat da, 3
gehi bat, zati bi, bi. Eta hau da, hiru ken bat, zati bi, bi zati bi, bat. Orduan, hau dira, bi balioak. Iaren balioak jakiteko, normalean joaten gera, isolatua dagoen ekuazioetara. Baina egingo dut beste gauza bat. Adibidez, I hau isolatuko dut. Isa, pasatzen da zatitzen, eta adibidez, hemen ere ordezkatu dezaket. Berdin du, nun ordezkatu. Orduan, hau erabiliko dute. Izango izateke, I bat berdin, hiru zati, isa, zenbat balio du? Bi. Bueno, lortu dut. Eta bestearentzat. I bi berdin, hiru zati, zenbat balio du isak? Bat. Horra jarriko duen, bat. Hiru zati bat, hiru. Orduan, I bi izango izateke hiru. Bi soluzioak izango lirateke erauntara. Bat izan daiteke. Isa bat berdin bi eta I bat berdin hiru biren, bera soluzio bat. Puntua izango litzake erauntara, bi hiru biren. Eta beste soluzioa izango litzateke isa bi berdin bat eta I bi berdin hiru. Eta puntua bat, hiru. Hau dira bi soluzioak? Ba, behar bada ez. Eta zergatik esaten dut behar bada ez? Konprobatu behar dugulako. Gogoratu, egiaztatu behar dugu hasierako ekuazioetan. Ez hemen, hasierakoan. Orduan, leheneko honekin egingo dut. Hiru zati hiru biren, gehi bi zati bi, berdin, lau ken, hiru zati, eta hemen bidertu inbalitugu. Orduan, bidertu inbalitugu, bi bider, hiru biren. Orduan, hau gakizu egiten, ez da gogoratzen ziren, zatiketa bada. Egiten da, hiru zati hiru biren egiten dugu. Guatzen? Orduan, hiru bider bi, 6, zati hiru, hau da bi. Gehi, hau da bat, hau da lau, eta hau zen bada, bi bider hiru biren, hau da 6 zati bi, hiru. Orduan da, lau ken, hiru zati hiru. Hau zen bada, hiru. Hau zen bada, lau ken bat, hiru. Orduan, betetzen da hemen. Horrein guazik uste hor betetzen den, batez egu hor ere betetzea. Orduan, egon genuke horrela. Isa biderri, bi bider zitugu, bi bider hiru biren, zenbat eman behar du, hiru. Hau zen bada, argi dago, ezta? 6 biren dela hiru. Horrek, hau, bai da soluzioa, jarriko dut hemen, bai? Bueno, falta egu, bigarrena ere konprobatzea ea soluzioa den edo ez. Hasiko gara ekuazio honekin. Hiru zati, zenbat balio dik? Hiru. Gehi bi zati, zenbat balio du? Bat. Berdin lau ken, hiru zati, isa biderri. Bat bider hiru. Ezta? Hau da bat, hau da bi, hau da lau, eta hiru zati hiru da bat. Hiru, berdin, hiru. Baita ere bete da. Orduan, fantazioako bakarrik, konprobatzea, hemen ere betetzen den edo ez. Isa da bat, I da hiru, berdin hiru. Ezta? Hiru berdin hiru. Ba, bai. Biak soluzioak direla egiaztatu dugu. Eta horren bai, esan dezakegu hau dela soluzioa. Hau, eta hau. Eta horrekin amaituko genuke, beste bat arte. Agur?